Orduan, gaurkoa izango da hirugarren aldia. Baina aurrena beste gozoak jango ditugu. Baldakizu zer diren kroketak? Baietz esan dut, esan zuen morroiak begiak apur bat zabalduz. Gero, praktika eraman zuen eskuak, eta handik zigarro sorta bat atera. Erre nahi aldu, ezetz esatera zijoan, baina bere bihotzezita errebelatu egin zen erantzun hartan atzeman zitakeen neskatia txintxoaren aurka. Azken batean, bere urtebetetzea ospatzen ari zen, eta eduki zezakeen festa bakarrean laguntzen zion Manuelek. Hartuko dizut, baina jan eta gero. Aurrena egin, jan egin behar dugu, eta ia zer diren zure kezka horiek. Bada, kontua da, hasi zen morroiak aurrean zeuzkan kroketak ukitu gabe. Datorren astean ez dudala eskolara etortzerik izango. Lana daukago etxean, lan asko. Eta ia zer gertatu den estufarekin. Besteek ez dakite zurik egiten eta seguru eskolak ez beteko dela. Nola edo ala konponduko gara, Manuel, hasi zaitez jaten. Baina morroiak ez zuen mugitzekorik egin. Nor izango da zua egingo duena, galdetu zuen apal-apalki isilune baten ondoren. Neronek piztuko dut zu itzuli artea, Manuel, asmatu zuen azkinean maestrak, zeren biztakoa baitzen haren kezka bere postuari buruzkoa dela.